Zu hor zaude, ni hemenoz. Ni netaz ohartzen naz, zu zutaz ohartzen za. Zer gaude? Bi gizaki eta beste bi izaki. Zer gaude, bi edo lau? Bueno. Zu zutaz ohartzen zan neurrian biziko zu bizitza. Zu zutaz ohartzen baza, hartzen juzun erabakileak, zu zan hortatik hartu zenitzake. Zu zutaz ohartzeko, ernean bertzu. Erne ez alertan, ez urduri, ez estresatua. Obserbatzen, begira esango nuke, ez bai da begilekin iten, barruraka iten da. Barruan gertatzen da. Zutaz ohartzia barruan itentzun gauza bada. Esperientzi bat. Irakurketak lagunduko dizu hortan? Agian bai, agian ez. Irakurtzegatik ez da gertatuko. Yoga ikik lagunduko dizu hortan? Agian bai, agian ez. Yoga iketik ez da gertatuko. Gertatuko da erne eon zalako. Praktikatu zulako erne eotia. Esperientzioi gertatuko zaizu, hoi bilatzen bazu. Ez bideo, ez pelikula, ez ezer. Erneoten baza, zutaz ohartuko za eta yoga ingozu. Edo zutaz ohartuko za eta bazkaia prestatuko zu. Edo zutaz ohartuko za eta zue laun batekin aserretuko za. Mino zutaz ohartuta. Bai. Ta hortako, meditatu. Meditatuta iritsiko za zutaz ohartzen zala konturatzea. Edo onartzea, ze zutaz ohartzen za. Hombre ohartzen zala. Mino eiozu kaso egiten. Batzutan bai, beste batzutan ez. Mino ohartzen za. Ja, mino baztertu itentzu. Zuk zure burua baztertzen zu. Batzutan bai, beste batzutan ez. Beraz ohartzen za, konturatzen za, zu kontu neukitzen zan edo ez. Zutaz ohartzen zala onartzeko meditatu. Ta ja onartzen zunin zutaz ohartzen zala konexioi mantendu. Konexioi mantendu. Esplikatuko nazu, zein bizitu den zuregan, zu ez baza ohartu zutaz? Zu zutaz ohartzen zan momentutik, eta onartzen zun momentutik ohartzen zala, ordun hasiko da benetako bizitza. Bitartin nolabait esan genezake, zure ustez, bestik, zuregandik espero zutena intzula. Eta ordun esan genezake, zure bizitza, zure ustez bestik espero zuten bezalakoa izan dela, eta ordun esan genezake, zure bizitza, zure ustez bestik espero zuten hoi izan dela, eta ordun esan genezake, zure ustez bestik bizitu dila zure bizitzan, gauza asko esan genitzazke. Mino, gertatu dena da, askotan, norbeak bere burua baztertu egiten dula. Bueno, konturatu za. Onartuzu, hemendik aurra ezin, edoin, inozun nahi zulako, ez zure ustez bestik hoi bilatzen dugulako. Bitu detaia, galdetu aliozu inorrei ze espero dun zutaz. Normalki ez, normalki, hoi gure mentin joko bat izaten da non,
nire mentik nahi esaten dit, netzat onna dela ni makiatua izaten jarraitzeko bestik nire handik espero duten edo nik nire ustez, nire uste hortan bestik nik handik espero duten oi ikia. Jode, nire nekatuina. Mentik ez du gaitasunik jakiteko bestik ze espero duten. Ez, bat, mentik ez du gaitasunik zure zorioneako onena dena zer den jakiteko. Mentik daka gaitasuna, zuk benetan zen naizun zure muturran aurrean jartzeko. Hortako bai, proposamena, meditatu. Era askotaz meditatu zenezake, nik proposatuko dizut, begiak itxi eta zure arnasea erneon, ohartu nola sartzen den, albazo sugurretik sartu, ez dela pH-a azidifikatuko zaizu, sugurretik hartu, eta batzuk sugurretik botatzaute bestik abetik. Zuk ikusi, nahi batzuk kinesiologiani eta ikusi. Eta egon denbora bat hor. Zenbat denbora? Zenbat matiezu zue burua? Beste batek esan behizu, zenbat denbora egon bertzun? Nahizun denbora egon? Proposamena? Ordu erdi bat. Ez dut denboik? Ez dut denboik nekin konektatuko naun ariketa bat, baliabide bat praktikan jartzeko, eta horren ondorioz, nire bizitza, bestik biziko dute. Zuk gehiago mezizu. Zuk, normalki, zure buruai eskaintzen jozuna minio, dezente gehiago mezizu. Minio ez kanpoko gauzak, ez garestiak dinak, edo merkik dinak. Zure arreta. Zuk zure arreta gehiago merezizu. Etengabia doi. Ez do mugik. Nola? Osa da, zure seme alabai edo zure lagunai eskaintzen jozun arreta aina eskaintzen jozu zue buruai? Ez dut uste. Ala bada, YouTubeen beste kanal bat ereki eta konpartituko jugu bideo pilarra. Proposamena da, zure burua makiatu, meditatuta, ze horrek lagunduko dizu onartzen, zutaz ohartzen zala. Eta horrek zure bizitza guzia aldatuko. Zure herri berdin-berdinean bizitare dena aldatuko. Lanbide berdina izantare dena aldatuko. Zer da aldatu dena? Zu etza aldatu berez. Nioengoza, ohartu eta onartu ingozu konturatzen zala, eta horrek iskitin aldatzeu. Dena. Bineo, kanpoko bide honek ezin dizu lagundu hortan. Hoi, norbeak beregan, norbea bakarra indezake. Izto erik kanpotik lortzeko hoi. Lortu zen itzake, aitzakiak, biriak, baliabideik, binaurala jarrita lagunduko dizut, zeta edo delta edo nahizun frekuentzian mantentzen, bai. Kirolaitik zure endorfinak eta tope jarko juta kriston posta sentituko zuta orduan errazagoa dena. Minio dosia gutxitzen joten da, Horren berriro kirola inberko zu. Zena proposamena. Behingoz, zure burugai, zuk merezizun arreta eskaini. Zuk eskertuko zu. Neire eskertuko nazu, Ni kara harri pozinok. Bizitza hontan gauza asko batino pozik, minio garrantzitsuna eta dena aldatu duna da, nere ganduten pertzepzioi. Zertik? Seme alabak, ni ez bano nere gan pertzepzio horrekin, ez bana ohartzen etaz seme alabai eskaintzen joten urko, ez da nere honena, Ez zen nere gan ohartzen bana, nik berdutena jasotzen dut, nik emanta edo eskatuta, eta hor nire edalontzia bete-betia galditzen da nire gauza onenetaz. Ez dut uste mundu guztiek gustatzen zaizkionik nire gauza onenak. Ez dut hoi bilatzen, egia esan etzai gehiagin porta.
Bilatzautena da, nire gauza onenak landu, nire edalontzioi alduten onenez, gauza onenez eta esperientzite izate eta energia onenez, bete, hoi bakarra eskaini ahal izateko, bidu ze garrantzitsua den. Beraz, meditatu.